Otro poco, venga. Estamos ahí. Un poquitín, ¿eh? Un poco. Un poco que lo tenemos arriba ya. Tira, tira. Un metro. Venga, que ya está. Venga, que ya está. Ahí está. Muy bien. Bueno, badia ia ama hostila bete, bain ustailak zazpin ingo ditut ama hostila bete, eta bueno, luze doan arren, ba, bain dik oroitzapenak hor daude ez, ba. Ba, ez usteko batean, mendilasterketa batean, elur zeharkaldi edo txo batean, zapaldu eta txip lurrak irentxin induen, eta bueno, ban, ba, bizipen gogorrak ez da, eriotza usaitu ez, ikuitu ere bai, denak han izan genitun. Eta, bueno, ba, zorionez eta hartutako erabakiak hotzean hartuak eta ondo, edo momentu hartan hartu zitezken hobenak izanik, ba, hemen gaude ez da, geroztik arazoekin, bai traumatologikoak, bai neurologikoak, bai psikologikoak, ugari dira oraindik, bajan jarraitzen dut, bizi arrunta egiteko gaitasunik gabe, baina bueno, beste alde batetik ba ondo nago, ezta? Segun nun jartzen duzun begirunea, ezta? Ba, istripu aurretik jartze baizu, ba ez nago hain ondo, baina istripuko egunean ba sinatuko nuke orain bezala edo orain baino okerro ere atera izatea, ezta? Orduan bueno, ba itxaropena ere bai, ilusio ere bai eta bueno, berriz ere mendi lasterketez eta mendiaz gozatzeko aukera orain badet, mendiaz gozatzeko aukera zeo zer eta mendi lasterketez gozatzekoa ere edukiko dudalakoan hementxe beti eguneroko borrokan. Pi urte ja, naziek aurrea. Ba, lehenoizketan eginen aipatua soixen hain zuzen ere, ba igual leno benetan biziki gustoko nula lagazin sentsazio hori eta intentsitate hori nire lagunak askotan leporatzen ziatena, ostia, baina hasi beste intentsitate batekin bezarkatzen dek. Eta egia da, nire hori nire ba, denbora pasa hainen, ba, pixkat bueltatu nahi zela, ba, egunerokotasunean murgildu nahiz berriro bueltan, eta horrek ba, igual perspektiba hori galduela zein nahi pixkat, eta bai nire buruei gorreiten diatela batzutan, ba, oroitzapen horiek berriro indartu daitezen eta pixkat presente ukitzeako orduan ba nire egunerakotasunean pixkat hori botatzen dut faltan ze hain estremok izana eta intentsoak izan arren askotan ba bueno denbora kontuakin ba berriro murgiltzen gea gure ohizko bizitzan. Ni ondo, beti ondo aurkitzen naizela esaten izan ohi dut, medikuk ez diote olakoik esaten, ez da, medikuk ez kirolik, ez berorik suposatzen duen ezer, ba, eguzkia, sauna, korrelakoa galerazita ditut, jarduera fisikoa ere bai. Orduan, ba, bueno, beraien partetiz, oso gaizki, ez da, nik nero nire buruan nahiko ondo ikuste dut, erdi gordeka ere zehozer saiatzen naiz, ez da, berotasun hori gorputzean eta arrakentzen. Baina, bueno, arazotxo batzu bai, ez da, orkatilak minduak, oraindik, bizkarrezurra ere tarteka minarekin, sorbalda, bueno, ez tetasko behartzen eta ez dakit nola dagon, eta, bueno, azken arazoak, ba, pixkat neurologikoak izan dira, ez da, eta, bueno, ba, oraindik medikutan bueltaka, astero bisita, froga, emaitza, burruka zail horretan, baina, bueno, ondo ikuste dut nire burua. Asi, guandik ez ze pentsatzen duzu, Nazareta bueltatzen aldiro? Ba, ez beti, baina batzutan olioi purdia jartze zaiak, baina bai ba, azaleratzen diala ba, bestelako emozio eta hainbat ez intzilik gehatu zian hainbat gestio edo kudeak eta baizik eta ba, bueno, olako bizipen bat desunian eriotzatik egin gertukua ba, normala da, ba, berriro erronka hortara bueltatzen zanen, toki berdinea eta batez ere ja, olatuak ja kalibre o tamaina jakin batetik gora joaztinen, ba zuzeu konstiente zea de ostras, berriro gerta liteke. Baina bueno, sorionez beti erantzuna nire aldetik emintzat nire buruei bota izan diotenean, urte garai eta epoka desberdinetan beti erantzuna berdina izan da eta bai, nahi dut, lehenbailen bultatu. Ebe, zu handala ez dio hilabete asko, berriz ez zulu haitzuli zinala, zen nolako sensazioak izan zian? Ba, egia da, ez da, urrian edo bisita bat egin nion, ez da, behar bat sentitzen nuen, barruak eskatzen zidan, udara bitartean, bueno, indar animiko askorik ez nuen, nahi nuen, baina ezin nuen, eta, bueno, ba, azkenian egua iritsi aurretik, ba, jun itzan, ez da.
momentu gogorrak, baina bueno, aldi berean ba ba onak, ezta? Bati bat eskerrak eman, ezta? Handik irtetzea benetan miraria izan zelako, ezta? Nik aurre irudi bat edo nuen nola izan ziteken zuloa, nola erori nitzentza ikusten nuenan ezer gutxi. Eta gero errealitatean ba oraindik ere miraria hondiagoa dela, ezta? Jabetu naiz, ezta? Ertzak bazter guztitan eta han gorpua iriki gabe beraino jaistea ba kontuatu nitzan zaila zela, ezta? Gero eskalatu nuenare eskalatzea egoen egoeran, bazaila, ze ba, bi eskukin ere nahiko lan izan nituen, ez da? Bisitaldian, sokakin eta nahiko urduri ere jarri nitzan, ez da? Soka, sokalaguna, bi esku eta ala ere ezin irtzen, ez da? Orduan, bueno, ba, eukin nuen aukera, eskerrak eman, agurtu zulua, berriz ere jetxiko naiz, eta seguruna umei ere esan diet, ezta, bisita bat egingo diegula, edo noizbait, eta pixkat heldua bak izatean, eta neroni ere indarrak hartzen baditut berriro ere jetxi ez dakit, baina bisitatxo batzuk egingo dizkiot zuluari. Bueno, hau ja bientzako, berriz te jaio zinatena petxatzen zuen? Inungo dude gabe. Ningo dudai gabe, ze izane, nik ba, ospitalen neola, gure asmoa igezi joatia zen, pixkate urte gara hartako fetxetatik, gamonetatik hain zuzen ere, eta harren igezi egindua zen, baina haren bila etorri nintzen. Haren goxotasun eta maitasun ze hoien deiak behartuta, ba, sentitzen segulako premia, ba, besarkada guztik eta maite zaitut guztik eman biharra, ba, benetan ba, maite nituen nire jendiai. Eta horretxeati, ba, bueno, ba, gure oporra bertan bera laga nituen, eta alta eman ondoren, ba, eta aztu bana egin ondoren pitxin bat, ba, bueltatu ginen zuzenen etxea, eta ja, bertan egin nituen kironen eta bar, ja pixkat azterketa sakonagoak, eta hor ja kontuatu nintzen, ba, benetan ze puntutaino egin nuen txoruan aurrengo egunen, baina oen jakin da, berriro egin genuke. Zoritxarraz, berri nengo nuke. Egin? Bueno, berriz jai ez dakit, baina bueno, katuak bizitzak ere ugari ditula eta bueno, bat gutxienez bertan utzi genula, ez da? Eta, bueno, ba, bai, momentu berezi bat eta zail bat, ez da? Baina bueno, gaitasuna izan genuen aurrera teatzeko eta berriz hemen gaude, ez da? Baloratuz, egun hori ospatuz gainera. Beraz, bueno, asko esan nahi du eta bueno, gauzak onerako ere ekarri ditu istripu horrek. Urteek ze aregoatzen dute, beldurra ala errespetua? Errespetua, nire kasuan behintzat errespetua inolako zalantzia, be. Ni beti adierazten duten bezala itxasoa ezintzea, itxasoratu beldurrekin. Orduan bertzea errespetuik eta xumetasun guztikin eta etxeko lanak ondo itea behira. Ez ezer erakustea eta ez da hortako plaza. Eta ni Jokinek kontatzen duen bere ba, istripuan ba, pentsatzen dituen momentu horietako bat nahi simil bat iruditu zait, ba, pixkate gure buruak eta faktore psikologikoan nola jokatzen duen bai, olako esperientzi estremo bat baino lehenago eta ondoren, ezta? Eta da hori lehenago zeuke primeran adirezte zenun ba, ba, baineratxo hori, ez da, elurtuta daun baineratxo hori, ez dakizula, benetan, ba, ondua jotzen nahi dan, zulo bat egun ba, eroriko jauziko nahi zena, eta ba, zapaltzaz bat zenen galdera hori, ez da. Hori, tinko emango detor pausua, o zuloa eroriko nahi ez. Eta agian, hasiera baten, bizka baigea, de, ba, ez da zerre gertako, guazen aurrera, ez da, inkonstientzi puntu hori nahita indarrian jartzen dugu, eta istripuan ondoren eztia beldurrak ahonditzen baizik, eta segurtasun puntua gehiago dezu, konstientesea, errespetua ba, presenteago ekibar dezula, eta horren arabera, eta zure esperientzien arabera, pausok ematen joan, eta ez, ba, paus hori ondo joango da. Bai, ba, gaztetasunak eta hori baduka, ezta, 16 urtekin, 18-ekin edo 25-ekin batzuk bizi guztian, ba, inoiz ez du ikusten, ezta, ezer gertatuko zitekeenik, eta, bueno, ba, lako istripu batek, igual, atzera pauso, atzera begira da bat egite izu, eta gauzak, bueno, beste modu batean, beste errespeto batekin, beldurra, ba, momentu batzutan beldurra ere izin ziteken, baina, bueno, batipat, konstiente izanik, ez da, hor arriskuak egon daitezkela, eta gauzak hobeto egitera ere
ba bideratzen zaituztenak, ezta? Orduan ba elurrarena hori argia da, ezta? Nik antzapaldu nuenean inundik inora ez nuen pentsatzen, ezta? 15 metroko zulo batera eroriko nitzarik. Eta orain ere, ba bueno, ba konfidantza falta hori edo bueno, ba mendian ez dakiguna zer dagoen azpian, bai mendian, bai errepidean, bai itsasoan, ezta? Ba beti ere burura etortze zaizu, ezta? Ta gertakariak sortu daitezkela ba edozein lekutan, ezta? Orduan ba bueno, ba mendiari, itsasoari, klimari errespetoa handitzeko balio izan badu, ba ongi etorria, ezta? Eta bueno, ba nere kasuan hala izan da gutxienez, ezta? Ba len ezinezkoak ikusten dituen gauza batzuk, ba orain ba posible ikusten ditut. Orduan ba bueno, ba pauso erdia atzera edo gutxienez reflexio egitera eramaten hauenak, ezta? Aurrera ingo dut, baina bueno, zen bodutan egingo dut, ezta? Ba igual neurri hauek hartuko ditut edo hauek edo ez dut egingo. Baina bai jakinduri maila bat handitzen duena, ezta? Portzentai, posible den portzentai horri kasu gehiago itesi hau, ezta? Lehen hau, ba, eguneko gita mamarra bagarrik eta, ba. Hori dek, eta nahi ez ari da pasako.